NAM ikastetxean azaitez mugitzen izeneko kanpaina jarriko da martxan. Ekimen honen bitartez, ikasle guraso eta irakaslei ulertarzi nahi zaie zergatik denen garrantzitsua, horren artean, jarduera fisikoa eta ohitura osasungarriak aurrera eramatea. Jarraian, NAM ikastetxearekin konektatuko dugu. Haien kanpaina zertan datzan hobeto ulertzeko. Konta iguzu, Mara. Eskerrik asko, Imar, hemen gaude NAM ikastetxean eta zentro honetako irakaslearekin elkartuko gara kanpaina azaltzeko. Hemen gaude heziketa fisikoko irakaslearekin. Bai Nerea, zertan data zuen kanpaina? Bai, begira, OMSen arabera mundu osoan eskoladinean dauden aurren artean 18% gehiagizko pisu edo obesitatea dute. Hortaz, horren aurrean iruditu zitzaigun ideia oso ona azaitez mugitzen kanpaina osatzea. Lehenengo azalduko dizuet gure informazio kanpainaren helburuak. Hasteko faktore eragileak dauzkagu, teknologia, sedentarismoa eta halako gauzak, baita ere kontzientzia fisikoa sustatu nahi dugu informazio kanpaina honekin. Bestetik onuran hitzak daude, fisiko, psikologiko, sozialak, baita ere helarazi nahi ditugu gaixotasun arriskuak, baita ere etapen eragina eta kirolen gizartearen rola, eta bukatzeko sedentarismoaren murrizketa eta modu gomendioak gehi eskolaren rola. Horretarako, hasteko gomendioetan etorriko da geroxeago guraso eta amona bat eskolakoak haiek azaltzeko eman dizkioten gomendioak gure informazio kanpainarekin. Geroxeago hitzaldi bat emango da bai guraso eta irakaslentzat eta ikasleentzat Teresa Alvarez gure psikologo nutritiboa dela. Eta amaitzeko, hasteko plan bat sortu dugu non nire lankide Mara azalduko du. Eta hemen gaude eskolako guraso batekin. Juan, nola jakin zenuten kanpaina martxan zegoela? Guraso guztioi email bat bidali ziguten ikastetxetik, esanez, azalduz kanpainaren nondik norakoak, eta email horretan hurrengo azaltzen zen. NAM ikastolan gure ikasleen ongizatea eta garapen integrala sustatzea dugu helburu. Eta horren barruan, jarduera fisiko eta bizimodu osasungarriak funtsezkoak direla uste dugu. Horregatik, informazio kanpaina bat jarri dugu martxan, guraso eta ikasleentzat, gai honen inguruko kontzientzia pizteko eta ohitura osasungarriak bultzatzeko. Kanpainaren baitan, azaroaren 6an, astelehena, arratsaldeko 5etan, eskolako areto nagusian hitzaldi bat eskainiko dugu, gurasoi eta irakaslei zuzendua. Jarduera fisikoaren garrantziaz eta ohitura osasungarrien eragin positiboez. Era berean, ikastolak hasi gaitez mugitzen, astea antolatu du, azaroaren 6tik 10era, astelehenetik ostiralera. Ikasleen artean jarduera fisikoa sustatzeko eta ohitura osasungarriak sendotzeko. Aste horretan, hainbat ekintza eta dinamika egingo dira ikasle guztiekin. Zuen parte hartzea eta laguntza oso garrantzitsuak izango dira gure seme-alaben osasuna eta ongizatea elkarrekin sustatzeko. Eskerrik asko aldez aurretik, zuen arreta eta inplikazioagatik. Aditasunez, heziketa fisikoko irakasle taldea. Eskerrik asko, orain asteko plana azalduko dizuet. Hau sortu dugu gure ikasleen artean ohitura osasungarriak sustatzen joateko pizkanaka, eta astelehenean hasiko da aste hau, eta lehen esan dizuegun moduan, astelehenean hitzaldi txiki bat jasoko dute zein gurasoak, zein ikasleek. Eta hemen sustatu nahi ditugun balioak autokontzientzia eta ardura pertsonala dira. Gero, aste artean jarduera fisikoaren eguna izango da. Hemen erronka bat botako diegu ikaslei eta 60 minutuko jarduera fisikoa egitea izango da. Gero bukatu ostean arnasketa eta erlaxazio klase bat egingo dugu. Eta hemen balioak izango dira ere bai autokontzientzia. Gero, asteazkenean gozari kolektibo bat egingo dugu. Hemen ikasgelako jantokiak elikagaiak eskainiko ditu. Jarraitzeko ostegunean kirola eta balioen eguna izango da. Eta hemen kirol kooperatiboak egingo ditugu. Taldelana, inklusioa eta errespetua izango dira balioak. Gero, ostiralean mugitu familian eguna izango da. Hemen, lehenik eta behin aurrek astean zehar ikasi dutena,
beste kurtsoei aurkeztuko diete. Adibidez, 6. mailakoak txikiei eta horrela. Eta bukatzeko, behin klaseak amaitu ostean, ibilaldi kolektibo bat egingo dugu. Eta hemen familiak, aitona-amonak edo nahi dutenak etorri aldira. Eta ez da beharrezkoa. Eta bukatzeko, asteburuan hainbat proposamen emango diegu familiei. Adibidez, paseo bat ematea parkean, bizikletan ibilaldi bat, edo mendira joatea. Eta hori izan da guztia. Eskerrik asko! Kaixo guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Teresa Alvarez naiz eta orain ohitura osasungarriei buruz pizka bat hitz egingo dizuet. Askotan eguneroko bizitzaren erritmoak, lana, eskola, teknologia, mugitzeko gogoak kentzen digu. Eta horretarako hemen gaude berriz Juanekin. Zer modu joan zen hitzaldia? Egia esan oso hitzaldi ona iruditu zitzaidan, gainera ni nire amarekin joan nintzen, oso guztiok edozein juteko oso aproposa dela uste dut. Eta, bertan eman zizkiguten hainbat gomendio, gure egunerokotasunean, gure egunerokoan aurrera eramateko. Eta, adibidez, garraio aktiboa sustantzia eta ez hainbeste kotxea eta horrelakoak. Egunero gutxieneko 60 minutu ariketa fisikoa egitea, hori errepikatuz. Eta baita ere, ohitura osasungarriak, nola jesarri ondo edo horrelakoak baita ere, oso aproposak. Eta zer ikasi zen hitzaldiarekin? Esate baterako gauza ezberdinak ikasi nituen, ala nola garraio publikoari garrantzi gehiago eman, baita ere asteburutan etxeko txikiekin paseatzera ateratzera gehienetan, eta oreka bat mantendu elikagai eta jarduera fisikoren artean oso garrantzitsua dela gure egunerokotasunean implementatzeko. Mila esker absolutazu den goragatik. Bai, Aimar? Eskerrik asko Mara zaitez mugitzen kanpaina zertan datzan azaltzeagatik. Argi gelditu zaigu, ekimen hau edozein ikastolan aurrera eraman daitekeela. Informazio kanpaina honek gauza garrantzitsu asko irakatsi dizkigu. Esate baterako, elikadura egokia, ohitura osasungarriak eta jardura fisikoa konbinatzeak dakartzan onurak. Bai eta errespetua, diziplina eta lankidetza bezalako baloreak garatzea funtsezkoak direla horrelako kanpaina bat aurrera eramateko. Honekin itxiera ematen diogu gaurko programari eta ikusten gara bihar ordu berdinean. Eskerrik asko!